Orain dela 4 urte hasi nintzen lehen hezkuntza ikasten, eta hori nauen klase presentzialetan, eta hori bukatu nagoenean, pentsa nuen nire aukerak edo dimentsio apur bat zabaltzeko aurre hezkuntza ikastea, eta aurre hezkuntza hasi nintzen ikasten online metodologian bidez. Gehien bat, online ikasteak mototzula aukera ezberdinak adibidez, ikastez aparte, lan egiteko aukera dakozulako. Online ikasteekin batera, joten gaz higien behin edo berritan unibertsitatera, bertara klase ezberdinak jasotzera, baina bestela landanak etxetik egiten diez, eta esaten moduen horrek aukera ezberdinak bototu, eta ni adibidez nire kasuen ikastetik aparte lanien nabil eskola kirolien. Entzun da neukon metodologia, bertan lantzen da metodologia nahiko eraginkorra eta etorkizuna begirakoa dela, eta esan behar dakot ni nire kasuen oso pozik egona zela. Bertako metodologia azkenien praktiketara joan hasi nien, bertan landutako hainbat gauzak balio handiz esan da bide egoera desberdinetan aurrien egoera hori aurre egiteko, eta gehien bat horregatik oso pozik egonaz, eta metodologiakin be nahiko pozik eta gomendagarri zela esan bihot. Aipatute moduan aurre hezkuntzako graduan nabil online moduen egiten, eta 2 urte irauten dauz. Lehenengo urtien gehien bat gauza formazio teorikoa jasotzen da, eta bigarren urteei begira praktika egiten diez. Eta praktika egingo daz Elorrizoko Txintxerri ikastolan, bertan IES, ez orain dela 2 urte, pedagogia aktiboa, metodologia berri hori sartu zabien ikastolan, eraikin berri bat sortu zabien, eta kriston gogoekin nago bertara joeteko, ikusitxadekot, bizitan egonaz, eta bertan lantzen da metodologia oso eraginkorra iruditu eta azteko gogoekin.